Eta hainbat kolektibok deituta bizikleta martxa antimilitarista izan da gaur goizean Bilbon. Antolatzaileek armagintza eta armen salmenta etetea aldarrikatu dute beste behin ere. Eman dituzte datuen arabera, jende gehiago hilda Afganistango eta Irakeko gerretan, COVID-aren ondorioz baino mundu osoan. Eta Euskadin dauden armagintza enpresen birmoldaketa eskatu diote Jaurlaritzak. Hemen salatu behar dugu, gure inpuestoekin, gerrak ordaintzen direz. Hemen, Eusko Jaurlaritzak armagintzarako 1.000.000 euro baino gehiago ematen du. Ematen ditu. Orduan, gure inpuestoekin ordaintzen ditugu gerrak.